Ongi etorri Mondragon Goi Eskola Politeknikotik prestatu dugun hitzaraldiari buruzko solasaldira. Dakizunez, 2025ko apirilaren 28an Iberiar Penintsulako sistema elektriko osoa erori zen, eta hitzaraldi honek hainbat ordu iraun zituen. Galerak eragin ditu maila guztietan eta erdian jarri du elektrizitatea sortzeko ereduari eta haren etorkizunari buruzko eztabaida. Gertatutakoari argi pixkat eman nahian, elkartu gara mahai honen inguruan, sare elektrikoko, Mondragon Goi Eskola Politeknikoko adituekin batera. Oraindik gertatutakoari buruzko informazio ofizialik ez dugun arren, sistema elektrikoak nola funtzionatzen duen eta hitzaraldi horren arrazoi posibleak zein izan daitezkeen ulertu ahal izateko, hemen elkartu ditugu, besteen artean, Jon Andoni Barrena, sare elektrikoen ikerketa taldeko koordinatzailea, Eneko Unamuno eta Julen Paniagua sare elektrikoetan eta bertara konektaturiko bihurgailuekin ikerketan diharduten ikertzaileak, eta azkenik baita ere David Cabezuelo, sare elektrikoen ikerketa taldeko kidea, ikertzailea eta merkatu elektrikoaren funtzionamenduan aditua. Behin aurkezpenak eginda, solasaldiari ekingo diogu eta lehenengo galdera derrigorrezkoa eta zuretzat, Jon Andoni, nolan funtzionatzen du sare sistema elektrikoak? Egun hon lehenengo. Sistema elektrikoak nola funtzionatzen dauen jakitzeko esan beharra dugu, sare elektrikotan tentsioak bi aldagai garrantzitsu dauzkala, amplitudea eta maiztasuna la frekuentzia. Eta bi amplitude horiek, bi aldagai horiek momentu guztietan kontrolatuta egon behar dira. Frekuentzia, zer da frekuentziaren esan nahi? Tentsio hau ostilakorra da, sinusoidala da. Ostilakorra zagaiti da, zentral generatzaile handietan, makina sinkronoekin, makina elektrikoa handiekin sortzen da energia elektrikoa, eta birakadoa zen enean tentsio hori ostilakor egiten da, irteerako tentsioa ostilakor egiten da. Orduan, biraketa abiaduraren arabera ostilazio horrek maiztasun badauka. Hemen Europan maiztasun hori 50 hertziotakoa da, 50 aldiz segunduko ostilatzen dau tentsio horrek. Adibidez Ameriketan eta beste munduko beste herrialde batzutan 60 hertziotakoa da, 60 aldiz segunduko ostilatzen dau, hemen Europan 50 hertziotan. Maiztasun hori kontrolatzea garrantzitsua da, eta aldagai garrantzitsuenetako bat sare elektrikoen estabilitatea mantentzeko orduan. Maiztasun hori nola aldatzen da, laseren arabera aldatzen da, azkenean kargak dauzkagu alde betatik, beste alde betatik generazioa, eta segun konstante edozein momentutan orekan egon behar da. Sistema elektrikoan kontsumoa eta generazioa beti berdinak izan behar dira. Desberdintasun badaukagun momentuan, desoreka badaukagun momentuan, adibidez, kontsumoa handiagoa bada generazioa baino, maiztasun hori makina horiek gelditzen joango dira, eta maiztasun hori txikitzen joango da poliki-poliki. Alderantziz, generazioa handiagoa bada kargatan daukagun kontsumo baino, maiztasuna poliki-poliki igotzen joango da, handitzen joango da. Orduan, horika hori mantentzeko beti generazioa eta kontsumoa berdinak izan behar dira. Hori alde batetik. Eta gero komentatu dut, beste alde batetik, beste alde garrantzitsua amplitudea dela. Sare elektrikotan garraio sareak daude, zentral elektrikotatik kontsumo puntuetara garraiatzeko, garraio hori tentsio altuetan egiten da, adibidez gure sistema elektrikoan 220 kilovoltio, 220.000 voltio, 400.000 voltiotan, 400 kilovoltiotan, eta gero distribuzio sareak dauzkagu, tentsio ertainekoak eta tentsio bajukoak, adibidez guri etxera tentsio bajuan iristen zaigu tentsio hori. Eta orduan, nivel guztietan tentsio hori kontrolatuta egon behar da, sobretentsioak ekiditeko da garrantzitsuena, ala bestela tentsio bajuegiak, sistema guztiak elikatuta mantentzeko tentsio bajuegiak ekiditeko. Orduan, tentsio horren kontrola zerekin egiten da, potentzie aktiboarekin beharrian, energiarekin beharrian, potentzia erreaktibo deitzen denarekin. Potentzia erreaktiboa zer da, berez energiarik ez da behar da.
sistema elektrikotako elementu guztiak energizatuta mantentzeko nola tentsioa ostilakorra den momentu guztietan, bai induktantzia, bai kondentsadoreak elementu desberdinak energizatu behar dira momentu guztietan energizatu egin behar dira, gero desenergizatu eta alderantziz energizatu. Bai? Orduan momentu guztietan energia eman behar zaie, gero atera eta berriro ere alderantziz eman eta atera. Energia totala guztira batuketa 0 da. Baina momentu guztietan energia hori eman eta hartu behar da, bai? Orduan horregaitik potentzia horien potentzia erreaktibo ditzen zaio. Bai? Eta potentzia erreaktibo horren bitartez, aldakuntza hori gehiago energizatu, gutxiago energizatze horren bitartez, tentsio nivelak kontrolatu egin daitezke. Bai, horregaitik esaten da, potentzia erreaktiboaren araberakoa dela tentsio nivela oreka hori mantentzea, eta potentzia aktiboa energiaren araberakoa da, maiztasunean oreka hori mantentzea. Bai. Eta sare elektrikoetan garraiatzen den potentzia hori, bai erreaktibo eta aiaktiboa nork sortzen du? Bai, a ber, kontutu nuki behar duguna da, oindala 100 urtetatik ona, energiaren sorkuntzarik handixena edo planta handixetan sortzen zala. Planta termikoak deitzen ditugunak, bai nuklearrak, gasan errekuntzan oinarritutakoa, ala ikatzan errekuntzan oinarritutakoa, planta horietan energia guzti hori sortu, eta gero, Jon Andonik esan daren bezala, garraiatu egiten zen energia guzti hori kontsumo puntotara. Orduan, sareko operadorak energia guzti hori, energia generazioa guzti hori modu relativamente erraz batetan kudeatu alzeban. Segatik, planta gutxi batzu zielako, eskala oso handikoak, eta kontsignak bidaltzia edo noiz sortu behar daben energia kudeatzia relativamente simple salako. Gaur egun, paradigma bizkat aldatzen dabil, ez? Energia berriztagarri asko sartzen gabitzelako sisteman, eta orduan, energia berriztagarri hauek ez dare hain kontzentrauta planta oso handitan, baizik eta eskala txikixautan integratzen dira. Horrek esan nahi dau, tamaina txikiagokoa diela, eta gainera sare elektrikoan ziar sakabananduago darela. Horrek, hainbat erronka ekartzen ditu, guzti horiek sakabananduta daren planta guzti horiek kudeatzia, komplikago badalako, ez? Kontsigna edo seinale gehiago behar dielako, nolabait. Eta paradigma guzti honetan, bai, egia da, zalantzan jarri dela energia berriztagarrien papera. Hori zer dela eta gertatzen da? Bai, nik uste itzaraldi izan kontuakin hor atera dana da, ez? Asko entzun da, energia berriztagarri gehiegi zegoela sistema integratuta nolabait. Hemen ulertu beharra daukaguna da, klasikamente, lehen aipatu dituten planta termiko horiek sortzen dabela energia makina sinkrono handi batzun bitxartez. Jon Andonik esan daren bezala, makina sinkrono horiek dauke masa rotatorio handi batzuk, eta sarean edozein aldaketa gertatzen denean, bai generazio bat aldatu dalako, ala kontsumo aldatu dalako, nolabait makina horiek, edo masa handi horiek, oposatzen die precisamente maiztasunean edozein aldaketa egoteari. Hau da, saiatzen die nolabait maiztasuna mantentzen beti 50 hertziotako balixo horretan. Zer gertatzen da? Energia berriztagarri guzti hauek ez daukela naturalki erantzun hori emateko gaitasuna. Energia berriztagarri hauek bihurgailu elektroniko bitartez konektatzen die saretara, eta orduan naturalki ez da emoten erantzun aldaketa badagonean sareari. Horrek ez du esan nahi, ezin da benik emon erantzun hori. Agian gero, igual, solasaldi honetan komentatu ginke pixka zentzu dien horretarako soluzioak. Eta, David, nola dozten da nork eta noiz sortzen duen energia hau? Sare elektrikoan partekatzen dena? Bai, bitu, gure sare elektrikoa merkatu marginalista baten bitartez funtzionatzen du. Honek zer esan nahi du? Alde batetik generadoreek urrengo eguneko ordu bakoitzean zenbat energi generatu nahi duten eta ze preziora saldu nahi duten esaten dute. Eta bestetik, kontsumitzaileek urrengo eguneko ordu bakoitzean zenbat energi kontsumitu eta ze preziora erosi nahi duten esaten dute. Guzti hau datu edo informazio kantitate oso handia da, ezta? Informazio guzti hau hartu egiten da, klasifikatu egiten da,
eta bi kurba moduko egiten dira. Alde batetik generadorena, bestetik kontsumitzaileena, ezta, ordenatu egiten da prezioen bitartez, eta bi kurba horiek ikutzen dian edo gurutzatzen dian tokian, prezio hori izango da prezio marginalista, eta ordu hortarako energiaren prezioa hortan jartzen da. Noski, nasketa hau, generadore nasketa hau teorikoa da. Gero ikusi egin behar da hau benetan emandan mix hori teknikoki biablea dan edo ez. Red elektrikak informazio guztia jasotzen du, eta bere modelo propiotan informazio guztia bolkatu, simulatu eta bar, eta teknikoki gaur egun dauden linea elektrikoak kontu neukita eta bar, teknikoki posible dan edo ez ikusten da. Teknikoki posible dan ala ez, adibidez, demagun, penintsulako hegoaldean eguzki asko dagoela eta generazio handia espero dela solararekin, adibidez. Eta iparraldean aldiz gutxi, eta orduan energi kantidade handi bat hegoaldetik iparraldea eraban behar dela. Hortako garraio linea batzuk egongo dira, eta hauek energi guzti hau garraiatzeko posibilitatea duten edo ez behiratu erda teknikoki posiblea dan. Ze saturatu egiten baldin badie, arazoak egon daitezke. Holako gauza teknikoak, baldintza teknikoak errebisatzen dira, eta lekuren baten arazoren bat dagoela ikusten baldin bada, aldaketak egiten ditu red elektrikak. Adibidez, esandako adibide honetan, hegoaldetik iparralderako linea hori saturatzen baldin bada, hegoaldeko generazio pixkat kendu, eta iparraldean igual martxan daun zeozerri gehiago eskatzen zaio, edo geldirik daun zeozerri martxan jartzeko eskatzen zaio. Gauza guzti hauek kontu neukitzen dira. Eta ez bakarrik teknikoki posible dan edo ez, baizik eta baita ere, baldintza tekniko minimoak ere kontu neukitzen dira. Adibidez, inertzia minimo bat eukitzea leku guztietan, regulaziorako baldintza minimoak eukitzea eta gauza guzti hauek. Azkenen kontu neukitzeko gauzak asko die, eta presio marginalistak edo merkatu marginalistak ez du azkeneko hitza. Zer egiten danan azkeneko hitza beti red elektrikak dauka. Ikuspegi orokorra daukelako. Horrela bermatzen da horniduraren segurtasuna. Hori da. Aipatu duzuen inertzia, primarioko maila minimo batzuk, ezta? Hori da. Azkeneko hitza beti red elektrika dauke. Gauza guzti hauen ikuspegi orokorra daukelako. Hori igual, ipatu beharra dago restrikzio teknikoen ikuspuntutik, inkluso analisi egiterako orduan, sistemaren operazioa planifikatzen dela baita, generazio planta handi bat eroriko balitz baita, sistemak kapaz izateko funtzionamendua bermatzeko. Ez hori garrantzitsua da ipatzia, ebentu honekin bezerik utzixia daukan nola baita, galera bat egon salako, eta pixkate lotzearen horrek. Eneken bat, eneken bi kriterio horiek. Azkenean bi zentral gabe ondio. Bat gabe, bi gabe, bermatzen da sistemak funtzionatzen jarretxu beharko leukela, inkluso restrikzio horietan sartzen da. Hori da, holako planteamenduak kontu neukitzen die, generazio handi bat baten juten baldin bada, edo bi, edo... Linea bat zabaldu ebentuaren batengatik. Hori da. Sistema komplexunetan hor, sorgailu, kontsumo, interkonexio guztienetan, zein da hauen, hain zuzen, sorgailun eta kargen eta papera, kontu guztienetan. Nire maikidek aipatu duten bezala, pixkat ikusi dugu sistema nola funtzionatzen dunez, baina ez dugu aztu behar guzti honetan ez, entzulego orokorrarentzako, energia nun, edo potentzia elektrikoa nun sortzen den, eta nun konsumitzen den, aspektu horrek garrantzia daukala. Zergatik, aipatu bezala, hegoaldean ari baldin bada potentziari sortzen, baina konsumoa, edo behar hori ez baldin badago puntu horietatik gertu, Jonanek esan duen bezala, tentsio hori igo eta potentzia elektriko garraiatu beharko genuke
konsumoa dagoen puntuetaraino. Honetaz gain, zerbait ez balitz ondoterako, orain dela ja, aprilaren 28 gertatu zen bezala, zerbaitek huts egingo balu, dana dalakogatik, gerta daiteke energia garraiatzen duen lerro batek huts egitea, edo zuhaitz bat erori delako, edo planta batek uzten diolako energia edo potentzia sortzeari. Garrantzitsua da sistema interkonektatua edo mailatua edukitzea, bale? Bi gauza dira. Alde batetik, garrantzitsua da, eta ez dut esan nahi honekin, hori horrela ez denik bada, Iberiar penintsulan. Baina, energiak eta potentziak, edo elektrizitateak eduki behar ditu bide desberdinak, bai? Esan dezagun, erabiltzaileengana iristeko. Eta zerbait gaizki aterako balitz, bai internoki, bai sarea kolokan jartzeko moduan, oso garrantzitsua da ere bai interkonexioak edukitzea ondoko herrialdeekin. Hau da, kasu honetan, Espainiako sarea Portugalekin dago lotuta, ez dela, eskala ez dela oso handia, Marrokosekin ere badauka, edo Marrokorekin badauka interkonexio bat, eta gero Frantziarekin ere bai. Zer gertatzen da? Peninsula bat denez, geografikoki, elektrikoki ere nahiko peninsula bezala dago. Eta, zenbakiei begiratuz, Europar Batasuna gomendatzen du 10-15 bitartean egotea interkonexio gaitasun hori, eta gaur egun 3%-ren bueltan dago bali hori. Orduan, interkonexioak bai, operaziorako beharrezkoa dira, baina bai, zerbaitek huts egingo balu ere bai, horrek... Horregatik kolokialki askotan esaten da penintxula irla energetiko bat dela. Bai, hori da. Nahiz eta konexio batzuk euki kontinentearekin Bai. Orduan, esaten duzunagatik, ulertzen dut, sistema elektriko baten sendotasuna ez dela bakarrik potentzian, sorkuntzan oinarritzen, baizik eta behar ditu egitura berezi izan behar da, babes neurriak eduki behar ditu, eta beste hainbat gauza kontuten hartu behar dira, ezta? Bai, hori oso garrantzitsua da, eta itzalaldiaren inguruan lehenengo honetan denok entzun genuen, inertzia epatzen zen, berriztagarri botatzen zitzaien errua, baina asko entzun zen hasiera batean inertzia maila nahikorik ez zeukala sistemak. Hau da, aipatu duten bezala Baionanek eta Baienekok, desoreka baten aurrean, horri aurre egiteko nahiko gaitasunik ez zegoela, ez? Laburbilduz. Baina hori, gero, egunak aurrera joan ala, gezurtatu da, eta ikusi da, bazegoela inertzia maila nahikoa. Orduan, inertzia bai da, bai lotu hori da egonkortasunarekin, baina ez da 100%ean salbatuko zaituena edo ez. Adibidez, gerta daiteke ere bai, inertziak puntu geografiko edo sorgailuak puntu geografiko desberdinetan daudenean, elkarren artean nolabait dantzan hastea. Zer esan nahi du dantzan hastenek? Ostilatzen hastea. Eta beste hitz batzuetan esan nahi du potentzia bat ari dela. Sorgailu batzuetatik beste sorgailuetara transmititzen, eta hauen artean nolabaiteko ostilazioak sortzen. Ez dela nunbait konsumitzen. Baina, hori gero aztertu beharko den zerbait da, datu ofizialak, eta informazio ofiziala, eta ari dira, badakigu hortan hainbat aditu ari direla lanean, eta hori dena argituko da. Ostilazio horiek pixkatu betu ulertzeko agian teknikoki gehiagi sartzea da, baina ekuazio matematikoak aztertu ezkero, transmisio garraio lerro horiek muelle o malguki baten ekuazio berdina dira, eta orduan area desberdinak elkarrekin ostilatzen hasi daitezke, muelle batekin bi gauza ostilatzen hasten diren bezala. Bi masa desberdin ostilatzen hasten diren bezala. Horregatik, interarea ostilazio horiek, arrazoi horregatik izaten dira. Batut esaten da, burruketan ibeliko balira bezala, ez? Azkenian, potentzia hori benetan ez da juten inora, ezik eta horren artien nolabaiteko mugimendu burruka hori dago. Horretik tiratuta, ministrak bere egunien aipatu zaben, dela ez aste bat edo zerbait gehi hau, berrietan agertu zen, eta komenta zaben, nolan Iberiar penintxula, hain zuzen, sare elektrikorako penintxula bat da, eta mal osilazio horrek gehiago igartzen diela ertza baten erdigunean baino, ez? Orduan, horrek agian loturaren bat eduki aldau,
Bai, hor balantzan analogia ipintzen da batutan, ez? Azkenean zu baldin badaukazu balantza batetan, bi ertzetan, desoreka baldin badago horren erdian, balantzako ertzak eixo mobitzen dira erdialdia baino. Orduan batutan egiten den analogia hori, ez? Europan gertaulike, penintxula alde batetik ertz bat, eta adibidez Turkia edo Europa ekialdiakin horlako ostilazio bat gertaulike, maiztasun oso bajukuak izaten dira gainera, edo penintxulan bertan bi ertzen arteko ostilazio bat gertaulike, eta hori da pixkat ikusi izana justo, itzaldiak gertau aurretik segundu batzuk lehenago. Minutu batzuk uste dut. Minutu batzuk, hori da, barkatu, minutu batzuk lehenago gertau ziren. Batzuk identifikatuta dare, eta beste batzuk ez. Orduan, pixkat jakin beharra dago, ondiokan ez dago informazio ofizialik zentzu hortan, jakin beharra dago benetan horrek zerikusik eukizeban itzaldian, ala ez. Printzipioz emoten dago, eventu desakoplatua direla, eta de hecho Egin denboran urruti dauz, ez? Minutuak relativamente urruti dara eta gainera eventuren batendako red elektrikak berak neurri batzuk hartu zitsuan horrek mitigatzeko, nolabait. Ze badare neurrixak eta badare elementuak horrek mitigatzeko edo minimizatzeko. Baina horrek ikusi izan die. Komunikabidietan eta aipatzen ari diren edo aipatu diren alderdi guztiak agian ez, baina alderdi batzuk aztertzeari ekingo diogu. Informazio ofizialen arabera, apirilaren 28ko eguerdian, aipatzen hasi zarien moduan, lehenik sorkuntza zati bat deskonektatu zen, eta 19 segundo geroago, Espainiako hego-mendebaldean kokatutako bi energia berriztagarriko planta deskonektatu omen ziren, eta horrek sarearen kolapsoa ekarri zuen. Egun hauetan asko hitz egin da itzaldiaren kausa posiblei buruz, eta hipotesitako bat da inertzia maila baxua zuela, baina agian Baionan zerbait gehiago opaitu zenezake horri buruz? Bai, ez hori, pixkat aurreratu duguna, orain arte hitz egin duguna da. Inertziari hasieran bota zitzaion hori, hor egon zen, hainbatek esan zuten, nuklearra falta zelako, inertzia falta zela, ze ez du gaztu behar, nuklearrak adibidez makina sinkrono, inertzia daukaten makina birakari sinkrono horien bidez konektatzen dela, baina gerora ikusi da hori ez dela arrazoia izan. Eta gero igual ondoren Jonaneko beto esplikatuko du deslastreak eta badaude hori ekiditeko. Hor, esan beharra dago igual, ministrak eta red elektrikak esan dabena dela, gomendioa betetzen zebala momentu horretan, ez? Itzaraldi egon zen momentuan, Entsoe, dala azkenian, Europa mailako transmisio sisteman operadore guztien agrupazio horrek gomendatzen dago inertzia minimo bat edukitzia, kasu honetan 2 segundu gomendatzen da, denboraren 100 handi batetan, eta red elektrikak kalkuluak egin ostian, ikusi zeban 2,4, 2,6 segundutako inertzia bat zebala. Hori da, gomendioa betetzen dana. Beste kontu bada, ikusi beharko litzateke, ondioka jakiteko dago, benetan horre nahikoa zan ala ez, printzipioz emoten dago nahikoa zala, gomendioa betetzen dizitxuan, eta gaur beste kontu bada, eta lotuta lehengo ostilazio batzuk aipatu ditugula, ez, beti inertzia handiago eukitzia ez dela hobea, ez? Ez, hor, bi gauza aipatu beharko dituzke, neko esan duen bezala, askotan agian inertzia asko daukazu, baina inertzia horiek azeleratzeko eta dezeleratzeko, da, sistema gehiago behar duenean, hor energia sartzeko erreakzionatzen motelagoa dira. Orduan, horrek ekar ditzake alde batetik ostilazioak. Eta beste alde batetik, lehengo baieztapena gorakarriz esan dizut, Ramon, inertzia maila nahikoa zela. Hori da, horretik egin den kalkulu bati jarraiki esaten dugu hori. Gomendioen arabera. Eta zergatik esan dezakegu edo, zergatik, suposatu dezakegu hori ere bai. Momentu hortan, etzelako, edo ez dute berri eman behintzat, sisteman arazorerik egon zenik. Ez dute esan, zentral honek huts egin zuen. Edo transmisio lerro potente honetan, zuhaitz bat erori zen, eta generazioaren 10% galdu genuen. Esaten dutena da, batean, 2 edo 3 zentral, edo zentral batzuk deskonektatu zirela, baina ez dute eman benetako jatorri bat. Orduan horrek eramaten gaitu pentsatzera, etzela egon desoreka bat batean sortu zuen
zerbait. Ondoren bai etorri zen desoreka, baina lehenengo momentuan gertatu zena ez zen desoreka izan. Eventu, ez, hola, abrupto edo... Bai, ze gertatu izan dira beste kasu batzutan Europan, zuhaitz bat erori izana, eta sare bat, generazio portzentaia handi bat gabe uztea. Eta horrekin sarea botatzea, baina kasu hontan behintzat guk dakigularik ez da. Beraz, kasu honetan, inertzia gehiago eman alde dituen sorkuntza sistemak, ez? Ez zauien hobetuko sareko egoera? Edo, adibidez, zentral nuklear gehiago aipatzen zituzten, zentral nuklear gehiago egotea mixean momentu horretan, edo... Egia da, zentral nuklearrek inertzia sartzen dutela sistema osoan. Azkenen, nekok esan duen modun, behaien generadorek rotatzen duten masa oso handi batzuk diela, eta hori da azkenen inertzi mekanikoa, ez da? Hoi da nuklearren parte on handinetariko bat, baina hemen esan da moduan, naiz eta hasiera baten igual inertzian jarri dan fokoa, gertatutakoaren zergatearen fokoa gaur egun ja ikusi da nahiko inertzia zehola. Hau da, oraindik ez dakigu guztia, zein izan den guztiaren oinarria edo hasiera, oraindik ezin da teknologi bat edo bestea seinalatu, baina dakikunarekin esan daitekela, naiz eta nuklear gehiago egon, inertziagatik izan bada bintzat, naiz eta nuklear gehiago egon, berdin, sistema seguruna berdin konportatuko zala. Hala ere, nuklearra nuklearra ez, eztabaida honen hildoa beste leku batzutatik doala esango nukenik. Azkenen, teknologi nuklearraren atzen, interes. Interes asko daude, ez bakarrik tekniko, interes ekonomiko, teknikok, interes asko daude atzetik, duela ja urte asko gainera, gaina nuklearren itxieran egutegiarekin eta bar, eta pasadana simplemente nuklearra berriz ere lehenengo planoan jartzeko eskusa bezala erabili dela esango nukenik, besterik ez. Ze azkenen, esan bezala, nuklearra nuklearrarez oso gai konplexua da, hor argumentazio asko dago, oso luzez hitz egiten, eztabaidatzen arituko ginake, hau plazaratzen baldin badugu, eta nire ustez tertule hau ez da hortarako leku honena igual. Baita be, aipatu da maiztasunaren aldaketa, abiadura aldaketa tasa, Rokov deritzon horrek be, eragin bat eduki ahal izan dauela, ez? Hori, Jon Andoni, azaldu ahal zenezake zer den zehazki eta zelan eragin dezaken sare elektrikoaren funtzionamenduan edo huts batean, huts egite batean? Hor ulertu behar dena, Rate of Change of Frequency-ren akronimo bada Rokov hori, maiztasunaren deribatua frekuentziaren aldakuntzaren askartasuna neurtzeko neurri bat besterik ez da. Eta Rokov horri errua botatzea o arrazoietako bat dela hori esatea, arrazoia da, babesak daudela zentraletan, generazio zentrala hundiek babesak dauzkate, elementu desberdinak babesteko, hor babes desberdinak daude, tentsioarekin, sobre tentsioak, ala tentsio bajuegia bada, tentsio bajuekin zentral hori deskonektatuko duten elementu babesak daude. Maiztasunarekin bebe, maiztasuna hundiegia bada, arriskutsua da, eta gutxiegi, txikiegia bada be, arriskutsua da, elementu batzuentzat arriskutsua izan lik, eta horretik zentral horiek saretik deskonektatu daitezke. Eta, zentral berrietan, 2011-tik konektatzen ari diren zentral batzuetan, ez guztietan, Rokov horren babesak daude hau da. Maiztasunaren aldakuntza oso handia baldin bada, oso azkarra baldin bada, handia baino,
babesak daude, zentral horiek deskonektatu daitezkela, bai, babes horien eraginez. Babes horiek ez dute nolabait saltatzen, azkenean BOEak, boletinak, estatuko boletin ofizialak dio, zentralek zen neurrietan mantendu behar dien konektatuta beti. Bai, adibidez, tentsio neurri batzu daude, tentsio maksimo batera, minimo batera iritsi arte, bintzat, konektatuta derrigorrez mantendu behar diela. Hortik gora, konektatuta mantendu daitezke, baina deskonektatzen badia, deskonektatu daitezke baita ere, ez? Gaintentsioak ere aipatu dira, ez? Gaintentsioen eragina izan aldala, edo... Bai, Rokofari buruz amaitzeko, hor, Rokofaren arrazoi hori, maiztasunaren aldakuntza azkarregi izaten arrazoi nagusia, inertzia falta izaten da normalean. Edozein desoreka agertzen denean, maiztasuna aldatu egiten da, onditu ala txikitu egiten da, eta aldakuntza horren abiadura inertziarekin zerikusia dauka. Inertzia gero eta handiagoa, gero eta geldoago joango da. Hor, grafikan ikusten da, nola, hor koska desberdinetan, goiko grafikan maiztasuna adierazten da, eta koska desberdinetan hor zentral desberdinen deskonexioa ikusten da. Hor, zentral bat deskonektatzen denean, desoreka agertzen da, generazio eta kontsumoaren arteko desoreka horrek maiztasuna jeistea dakar, eta jeiste horren abiadura, azkarrago gela, geldoago izatea, inertziarekin zerikusia dauka. Inertzia gero eta handiagoa, gero eta geldoago jeisten da. Ordan, azpiko grafikan dago neurria, Rokoff hori neurtuta, hertzio segundotan zenbat aldatu den. Hor, urdinez adierazten da hor neurria zenbatekoa den, eta hor ikusten da -0,5-etik beratxoago, -0,6 ingururaino, behintzat puntu hortako neurketetan hori da neurri maksimoa. Hor, boera joan ezkero, ala normatibetara joan ezkero, zentral guztiak derrigortuta daude konektatuta mantentzera, 2 hertzio segunduko Rokoffen aurrean. Beraz, 0,5-ekin ezin dira deskonektatu. Beraz, dauzkagun neurketekin bintzat, ezin da esan, hori Rokoffa arrazoia izan danik zentral horiek deskonektatzeko. Hor, koska desberdinak goiko maiztasunean, koska desberdinak ikusten dira, eta hor koska horiek dira zentralak deskonektatu dien uneak. Hor, maiztasun nivelak, 49,5 hertzioetako maiztasun nivelak ikusten dira, maiztasun nivel horietan konektatuta mantendu behar dira, derrigorrezkoa da konektatuta mantentzea, azkenean 47,5 hertzioraino konektatuta mantentzea derrigorrezkoa daukate zentral guztiak, beraz, maiztasunaren neurria ez da arrazoia bintzat, euskagun neurriekin bintzat ez da arrazoia zentral horiek deskonektatzeko, eta Rokoffaren ala maiztasunaren deribatu horretan be, euskagun neurrien arabera, ez dago neurketarik, bintzat 2 hertzioko limite horretara, 2 hertzio segunduko limite hortara iristen den neurketerik ez daukagu. Gertatu leike agien nodoren baten, geografikoki oso lokalizatuta dagoen lekuren baten, area o zona alde hortan inertzia txikiegia izatea eta Rokoffa handiekoa izatea, baina ez dirudi hori izan denik arrazoia. Horregatik lehen ere galdetu duzunean, inertzia mailari egotzi genizaioken gertatutakoa, Jonanek azaldu bezala hemen dirudienagatik, ez? Esango nuke daukagun informazioarekin, ez? Bai, maiztasun maila eta bai maiztasun aldaketa abiadura ez da bemuten, papel litzake arrazoia izan beharko sistema guztia galtzeko, bentsat. Hor, grafika honetan, Fraunhoferreko grafika hortan, adibidez, loss of system, o sistema guztiz galdu dela agertzen den puntu hortan, maiztasuna oraindik 49 hertzio inguruan dago, eta maiztasun horretan oraindik ere generazio sistemak konektatuta mantendu behar dira. Aipatu dudan bezala, 47,5 hertziora arte konektatuta mantendu behar dira. Beraz, deskonexio masibo bat gertatu bada, ez dirudi bintzat maiztasuna izan danik arrazoi nagusia, generazio sistema guzti hauen deskonexioa maiztasuna eta inertzia falta, eta gainera, maiztasuna eta inertzia falta. Inkluso maiztasuna gehiago hori izan balitz eta maila hortara heldu izan balitz, hor badare mekanismoak, ez da, kargak deslastratzeko eta bar hori, zeiateko nolait horrek hori berra sartzeko, ez? Behin 49 hertziotik sistemako maiztasuna 49 hertziotik behera jaisten denean, emergentziako mekanismo batzuk daude, hor kargak kentzen hasten dira, sistema berreskuratzeko. Muga horretaraino, 48 hertziotara arte, hor mekanismo horiek aktuatzen doaz, sistema berreskuratzeko mekanismoak dira. Eta horreka hori berrezartzeko, ezta? Potentzia aktibo, energiarekin eta maiztasunarekin zerikusia bintzat
oraingoz dauzkagun datuekin behintzat, zaila da errua horri atxikitzea. Nik destakauko neuke bai kasu hortan zuk aipatu duzu, baina pixkatez, aldagai batzuk nahiko globala diela sistema mailan, maiztasuna igual aldagai globala bada eta leku guztietan neurketak antzerakoak izan lehizke edo, baina badare aldagai batzuk lokalki oso ezberdinak izan lehizkenak hemen dauzkagun datuekiko, ez? Gertatu leike plantaren baten konexio puntuan justo planta horrek detektatu izana, hemen ikusten ez dugun roko faldaketa handixau bat, bai benetan gertu dalako, ala bai neurketan igual egon dalako arazo bat. Baina, bueno, printzipioz dauzkagun datuekin behintzat, sistema mailako datu horietan ez da ikusten muga horrek gainditzen dira. Eta horrek azalduko lukea egian plantaren baten deskonexioa, baina ez sisteman planten galera, generazio sistemen galera generalizatu hori. Bueno, badaukogu, galdetu nahi dutut osilazioei buruz, eta badaukogu beste grafiko bat non agertzen dien osilazio batzuk, eta sistemako osilazio horrek ez dakit eraginik eduki dauen edo, baina, bueno, zergatik gertatzen die, zer die, nola gertatzen die. Hau da pixka lehen aipatu dugun fenomeno hori ez, hone die maiztasun ostilazioa die, bale? Hemen ostilazioak, gero komentatu ginke bai tentsio ostilazioena, horrepe eragin eukial izan dago, kasu honetan die maiztasun ostilazioak, ez? Orduan hemen ikusten duguna, horre bi tarte destakatzen die, lehenengo tarte hortan, bueno, honek, lehenengo eta izan berra dago lehen aipatu dugu, baina honek itzadisa baino minutu batzu lehen hau gertau ziren. Orduan, printzipioz ez da bemoten, hauek izan dienik arrazoia itzadisa gertatzeko, bale? Baina, bai degisa, ostilazio hauek gertatzen dira sistema elektrikotan, batzuk jakinak die eta beste batzuk ez. Orduan, batzuk jakinak diena normalean, badare mekanismo batzuk horren mitigatzeko modu eraginkor batetan, ez ezaguna dienak, mekanismoa dare bebai horrek mitigatzen saiatzeko, baina batzutan bezanlik efektibo ala ez. Hemen bi fenomeno horrek ikusten die, eta bat aukera espaldimanago, penintsulan gertatutako fenomeno bada, ekialde mendebaldean arteko lehen aipatu dugun burruka moduko hori gertatzen dela, eta bestia penintxula eta Turkia inguruko ostilazio bada, aukera espaldimanago hori nahiko analizatuta, modelatuta eta jakina sana. Orduan, printzipioz, emoten da benez, ostilazio hauek, edo ostilazio hauen inguruen asko hitz egin da baita, baina ez da emoten ebentuaren kausante nagusi hori izan dana, ez? Penintxulako ego mendebaldian gertadan deskonexio horren arrazoia. Hor ikusten da nola minutu batzuk aurretik bai gertatu die bi eventu horiek ostilazio eventuak, baina gero amortigatu egin dienak, eta gero itzalaldia gertatu den momentuan bertan, ez da ikusten ostilaziorik, maiztasunean ostilaziorik dagoenik. Hemen bai, ez dugu aipatu gauza bat, eta nik uste interesgarria dela aipatzea bai da, momentu batetan deskonektatu zirenien 3 planta horrek, nolabait penintxulako maiztasuna Europan maiztasunakiko desbideratzen hasi zala poliki-poliki, eta orduan momentu batetan hain zan handixa desbiderapen hori precisamente penintxula deskonektatu egin zala elektrikoki Europatik, ez? Bai, hori interkonexioa, Frantziarekin daukagun kasu honetan interkonexioaren mugara iristen garenean, interkonexio horrek bere burua babestu beharra dauka, bestela lineak eta erreko liateke, ezta? Orduan, iristen da puntu bat nun hori ireki edo moztu egiten den. Orduan, nik uste hemen hizketan ari garenaren inguruan aipatu beharra daukagula da, naiz eta ostilazio hauek agertzen diren, maiztasun ostilazio hauek, gero benetan ez dugula uste hori izan denik benetan erantzulea. Orduan, batzuk diote, guk gure hipotesiak ere badauzkagu, beste zerbait gehiago egon dela, ez? Eta, igual hitz egin dezakegu gain tentsioen inguruan, edo... Osilazioekin jarraituz, baina, agian aldagaiz aldatuta, ez? Tentsiora joan da, ikusi dugu, grafika bat ere badaukagu, non ikusten diren gain tentsiok eta tentsioen osilazioa, ez? Beraz, hemen, hau gertatu zen itzaldiaren egunean, eta baita... Lehenago ere agertu izan dira, astebete lehenago eta... Egunetan. Honi buruz, zer aipatu dezakezu, Jon Andoni? Hor, lehen komentatu duten bezala, tentsio nibelak mantentzea
garrantzitsua da, azkenean sobretentsioa gertatzen denean babesak saltatuko eta zentralak deskonektatuko dira. Eta bai egia da, justo egun hortako grafikak begiratu ezkero, instalaldian aurretik bai oszilazio handiak agertzen dira eta sobretentsio batzuk ikusten dira. Eta arrazoia izan leke, hori bai izan leikela arrazoia zentralak deskonektatu izanana, sobretentsio horiek agertu izatea. Segaitik agertu dira sobretentsio horiek, ze berez tentsioa lehen komentatu duten bezala potentzia erreaktiboarekin, erregulatuta egon beharra dauka, hori bere nivelean egon beharra dauka tentsio amplitudeak. Hor zentral guztiek derrigorrezkoa daukate potentzia erreaktiboarekin, beraiek konektatzen dien puntuko tentsioaren erregulazioa egitea. Beraz, arraroa ematen dau, tentsio nivel guztiak horren altu egotea bapatean. Hor komentatu da, azken egunetan bai desente komentatu da Ferranti efektua eman ote dan, hori Ferranti efektu hori behintzat, oindala urte desente behintzat, gauez gertatzen zen efektu bat da, gauez bakarrik eta oso puntu konkretuetan eta oso gutxitan gertatzen zen efektu bat zen, garraio sisteman tentsio altuko lineak karga gutxirekin, energia gutxirekin daudenean, energia gutxi garraiatzen, ez da? Garraiatzen ari dienean, normalean linea hauek induktiboak izaten dira, eta momentu konkretu horietan kapazitibo izatera pasatzen dira. Lehen esan duten bezala, tentsio nivelak energia reaktiboarekin zerikusia dauka, azkenean induktantzia, kondentsadore, kapasitantzia guzti hauen karga, deskarga, energia horrekin, eta induktantzia izatetik kapasitantzia kondentsadore izatera pasatzea, azkenean tentsioa igoarazteko efektu bat dakar, hori Ferranti efektua, komplikatuagoa hori da baina, simple azalduta... Aurkako portaera izango litzake. Aurkako portaera izango litzake, eta lehen komentatu duten bezala hori lehen bintzat gauez bakarrik ematen zen. Eguerdi baten Ferranti efektu hori ematea, lerro batzuk, garraio linea batzuk deskargatuta egoteagaitik, posible da, esan dezagun, garraio linea hauek diseinatu zirela zentral handietatik, generazio zentral handietatik, kontsumo puntutara energia garraiotzeko. Beste mix bateako. Bai, zer gertatu da azken urte hauetan, zentral asko deskonektatzen ari garela, berriztagarriak konektatzeko. Bai, energia berriztagarriak konektatzeko. Eskala handikoa zein eskala txikiko. Geografikoki beste leku batzutan dauden generazio sistema dira. Beraz, gertatu leike linearen bat ala beste, lehen zentral handi bat zegoen, zentral handi bat generatzen ari zen punturen baten, linearen bat ala beste deskargatuta agertzea, eta Ferranti efektu hori ematea linea konkretu. Gainera egun horretan bertan, zentral nuklear pare bat deskonektatuta zeuden, zentral nuklearrak egunero beti generatzen ari dira, beraz linea horiek beti daude energizatuta, beti daude kargarekin. Eta egun pare bat lehenago, zentral gehienak, zentral nuklear gehienak deskonektatu egin ziren, eta beraz, posible da hor lerro batzuk, linea batzuk. Barkatu guztia, baina zentral nuklear edo makina sinkronoik ere badaukatela gaitasuna energia reaktiboa xurgatzeko eta tentsioa jeisteko beharrezko baldin bada. Ezta? Orduan, deskonektatuta egoteak ez du inertzia bakarrik kentzen, ez du beraien potentzia hori kentzen, baizik eta erreaktiboa Berriztagarrixe badauke, mugatzen rekizitua badauke berriztagarrixe plantak, precisamente reaktibaren kontrola egin eta tentsio hori regulatzeko. Barkatu diskutitzea, baina arrazoi hori azkenean edozein generazio sistemak bete beharra duka, eta neurri berdinean, berriztagarria izan, o zentral nuklearra izan, o termikoa izan, danek bete beharra duka. Puntu konkretu baten emango, baizik eta ja sakabanatuago. Gertatzen da, nuklearrak, nuklearretik tentsio altuko sarera daukagun impedantzia hori igual txikiago izatean, erregulazio gaitasuna handiago daukatela. Gertatu leke, beste puntu batean daukagun. Lerro horiek deskargatuta geldituta, kapazitiboago bihurtuta, Ferranti efektua ematen bada linea horietan, emango da Ferranti efektu hori eta linea horietan ez aktuatzea, ez eragitea potentzia reaktiboarekin linea horietan induktibo egitea. Hipotetikoki gertatu daiteken gauza bada, gertatu daiteke, aztertu beharra dau, segurazki red elektrikakoak eta entzoekoak ontxe bertan aztertzen egongo dira dena efektu guztiak. De hecho, entzo eta red elektrika aipatu duzula, esan beharra dago,
hau, azkenian Endesak nolabait publikautako datuak diela, euren plantatan detektautako gai intentsio horiek, baina Red Elektrikak lehenengo astean bertan eta ministeritza bitxartez desmentidu egin dabe informazio hau esanaz transporteko sisteman, transporte mailan edo garraio mailan, justo itzalaldizen aurretik, etzala egon precisamente gai intentsio horiek. Orduan, ondiokan hau, esan digun nolabaiteko eztabaida bat dago, jakiteko benetan zer gertatu zen tentsioen ikuspuntutik bai. Izalik arrazioetako bat, Ferranti efektu bat hipotesi bada, gaintentsioa bai beste hipotesi bada, hemen datu batzuk helarazi die edo plazaratu die, baina operadorak, esan dau printzipioz, ez zegoela gaintentsiorik, orduan hor, esan dugun polemika puntu bade badagoela. Hor, galdera bat, mugei buruz berba asko dugu, gaintentsio, azpitentsio, frekuentzien aldaketa, hor badauz balio batzuk eta muga batzuk, eta ondo aipatu duzu moduen Jon Andoni, behartuta dauz konektatuta egotera eta generatzera balio batzur arte, muga batzur arte, baina muga horrek ezin die handitu, adibidez? Bai, hori ere nahiko pilpilean egon den eztabaida bada. Hau da, tentsioarekin badakigu maila batzuk mantendu behar ditugula, tentsio amplitudeaz ari naiz. Orduan, zerbitzu hori emateko, ze sareak azkenean zerbitzu bat ematen dio hainbat erabiltzaileari, tentsio maila bat ziurtatu duzu, ezta. Maiztasunarekin zer gertatzen da, lehen ikusi dugun bezala grafikoan. Zergatik ezin dugu operatu sare bat, 50 hertziotan beharrean, 49, 48, 7, 6. Arazoa ez da inbeste zergatik ezin dugun. Baizik eta operazio puntu hortatik irten garenean, zer gertatzen da sarean. Hau da, guk 50 hertziko sare bat baldin badaukagu, eta jaisten baldin bagara 49, 8, 7, esan nahi du sistema hori generazio hori gabe, desoreka batean dagoela. Orduan zer egiten dute bertan dauden sorgailuek, haizu, urperatzen ari den itxasontzi bada, eta ni banoa hemendik, bestela, nire burua bestu beharroka, bestela nire burua erreko dut edo kaltitu dezaket. Kontsumitzen ari den potentzia ekstra guzti hori, konektauta daren generadorien artean banatu beharra daukatu. Hori da. Orduan da, argi eta garbi, erakusle argi bat, sistema erortzen ari dela ja. Eta gaur egungo berriztagarriekin arazo horik ez dago, bihurgailu bitartez konektatzen dira sarera, eta edozein maiztasun, edozein tentsioarekin lan egin dezakegu, baina egia da makina sinkronekin maiztasun nominaletik urruntzen garen momentuan tentsioa ere maiztasunaren araberekoa da, eta tentsioa jaitsi egiten da, eta beraz korrontea sobrekargak egoteko arriskua dago, eta horregatik babesaren... Ezaugarri konkretu batzuntako... diseinatu dira, eta horregatik babes neurriak hartzearen arrazoia hori da, azkenean elementu desberdina daude sarean 50 hertziotara funtzionatzeko diseinatuta, eta hortik urruntzen garen momentuan arriskutsua izan daike elementu horientzat konektatu da mantentzea. Berriztagarri botatzen jakoen errua hasiera batetan, esaten zen berriztagarri gehixek izegoela eta ez dakiz zer, eta aipatu du berriztagarriak naturalki ez dauke erantzun inertzial hori emoteko gaitasuna generadore sinkronoen bezala, ez? Eta lehen aipatu dut, horrek ez da esan nahirik ezin danik egin. Eta precisamente bihurgailu batek emoten dutzuna da, da komodin bat, zeatik, azkenien guztiz kontrolatua izan daitekelako. Guztiz kontrolatua eta erantzun oso azkar bat emoteko gaitasuna daukalako. Orduan, da oso flexiblea zentzu hortan, eta horrek eskaini alditzu zerbitzu pila bat. Beste batzuren artean, precisamente, beste tentsio igual maila batzutan, igual zaila bada, baina maiztasun beste maila batzutan lan egitea edo margen ondixea edukitzia, edo inkluso maiztasun aldatzen dania, precisamente laguntzia nola bai. Galdetu nahiko nizueke, agian ondo baderitzu zuen, bakoitzak zuen iritzia ematea esperto bezala, ea lortu aldaitekeen berriztagarriak atera dituzue, lortu aldaitekeen berriztagarriak eguneko egunean edukitzea sistema elektriko batean. Bai, gaur egunean teknikoki posible da. Sistema elektriko txikiak, mikrosareak eta funtzionatzen dute eguneko egun berriztagarriekin, eta arazo barik, sistema txikiak funtzionarazteko arazorik ez da egoten.
egia da, sistema hundietara hori eramatea, erronka badala, erronka hundi badala. Teknikoa, ekonomikoa ere bai, ezta? Bai, teknikoki, Eskalagatik. lehen komentatu duguna, inertzia ez hori, inertzia falta hori, erregulazio primarioak ondo egitearen, erregulazio marginak eta ondo ematearen arazo hori gaur egunean ja ez dagoena, baina, gertatu laiketena. Gehien bat, adibidez, autokontsumerako instalatzen adian sistema guzti horiek maiztasunen aurrean ez dute erreserbarik, ez dute ezer egiten. Momenturen baten zerbait egin beharko da eta horiei be erregulazio hori egitea behartu arazi beharko da momenturen baten. Metatze sistema klabe izango dira, etorkizun hortan, metatze sistemak... Ere komentatu nahi nuntze, azkenen berriztagarrik, funtzionatzeko era berezi badute, ezta? Eguzkia edo haizea daun bitarten errekurtso hori maksimizatu egiten da, hau da, alduten guztia emateko joera dute, ezta horrela sartzen dira merkatu elektrikoan. Eta orduan, gorako regulazioa falta zaie, igual, ezin dute gehiago eman, gehiago eskatzen baldin bazaie, baina planta hauek, berriztagarri hauek, bateriekin batera hibridatu ezkero, azkenen hor mix oso ona ematen da. Askatasun maila. Sinergiak sortzen dira azkenen, eta adibidez, ekostin haizean guztia sare elektrikora eman ordez proportzio txiki bat gorde ezkero, bateriak gauza asko egiteko esan hori da, biltegiratze sistemak izango direla energia berriztagarrien erabilera optimizatu eta maksimizatuko dutenak, bai? Justo Davidek esan duenegatik, zergatik ahalbidetuko digulako ahal dugun energia guztia edo potentzia guztia ateratzen, bai? Eguzkia dagoenean ahal dugun guztia metatu, nahiz eta sistemak ez duena inbeste behar momentu jakin hortan, eta gero erabiltzeko aukera izango dugu. Beraz, ulertzen dut, aipatu duzunagatik, biltegiratzea ez dela bakarrik rekurso hori ez da benien eguzkia edo haizea ez da benien energia erabiliala izateko, baizik eta berriztagarriei laguntzeko sareko egonkortasunari erantzun bat emuten, zela baitera. Berriztagarrien integrazioan laguntzeko sareari zerbitzu horiek, maiztasun zerbitzu horiek ematen, bai. Nik ez dakauko neukamen, esan beharko goinuke, beste herrialde batzutan badabitzela gu baino berriztagarrien penetrazio asko zaundisa batekin. Horre, Australia hegoaldian, Erresuma Batuan, Irla handi bada eta hor bada egondi erronka batzuk maiztasun ikuspuntutik eta badauzke olako neurri aurreratu hauak. Itzalaldiak ere eduki dituzte hori izan dira dago, gure horretik. Baina Kalifornia baten penetrazioa izan da oso ondisa, uneko 80tik gorakoa. Eta egun hauetan Kalifornian baterien ikaragarrizko penetrazioa edukitzen nahi die, 6 gigabatiutakoa. Bai, hor argi dago eskuti joan beharko liratekela, energia berriztagarri masibamente instalatzen gabitz, eta biltegiratzea edo metatze sistema nik uste eskuti joan beharko liratekela. Hor badabit sortzen merkatu batzuk, precisamente incentibatzeko bateria horien instalakuntza eta bar. Badakigu nola funtzionatzen daben sistemak ez, olako aldaketek eta normatibape motel joaten die, eta ordan batzutan rekisito hori garatzea ez da izaten... Azkenen berriztagarri falta zaizkien gauza guzti hauek garatzeko edo impultsatzeko marko juridiko bat behar da. Eta ekonomikoa. Hau da, ekonomikoki... Bai, zerbitzu bat eskatzen zuenean, zerbitzu hori ordaindu egin behar da ere. Hora ongo di zerbitzu batzuk, izango dienak derrigorrezkoak, lehen ipatu dituguna bezalakoak, sistema edozein generadorek bermatu beharko leukiena, jarretxu beharko zinuko operatzen limitauen barruan, eta beste batzuk, igual ekonomikoki incentibo eta darenak, eta orduan sortzen dien merkatu berri horrek, precisamente, jendiak inbertsioak egin eta horrek instalatu ahal izateko. Marko normatiboa aipatu duzu pixkat, baina bai hori eta bai teknologiko eta bai hezkuntza mailan ze heldutasun daukagu, ze heldutasunei buruz berba egiten gabiz. Asko falta da, horra heltzeko, pres gauz eta denboran laizterreko dugu hau guztia integratuta, edo... Jon Andonik aipatu da oso ondo nik uste. Teknikoki posible da. Bai, soluzioak mai gainean daude. Mai gainean dare. Aipatu ez ditugun beste soluzio batzuk beharrezkoa diena beste zerbitzu batzuk, tentsio zerbitzuak, potentzia reaktiboarekin tentsio zerbitzuak, Statcom eta FACTS deritzoten potentzia elektronizka bidezko dispositibo gala ekipoak
sarera konektatzea, tentsio nivelak nodo desberdinetan regulatzeko. Gero baita ere erronka bat da interkonexioena, lehen aipatu dugu, interkonexio falta hori irla bat garela energetikoki. Azkenean energia sobera, hemen sobera dagoenean, aukera bat metatzea da, baina metatzeko aukerarik ez dagoenean, energia sobera dagoenean, garraiatu alba da, kontsumoa dagoen puntutara, beste leku batzutara, energia hori aprobetxatu daiteke, bertidorik egin gabe, ala galdu gabe. Interkonexio mota peor nik uste rol garrantzitsua daukala, ez? Hemen proposamena egin ditugu ere zentzu hortan literaturan, kontrolak proposatu ditugu, sare elektriko ezberdinak lotzen dituzten bihurgailuen nola kontrolatu, ezta? Ez bakarrik energia garraiatzeko, baizik eta tentsioan laguntzeko, edo inertzia emulazioa esaten diogu inertzia fisikorik ez dago, baina guk kontrolatzen dugu bihurgailu bat, inertzia fisiko bat balego bezala portatzeko, ezta? Orduan, holako proposamenak guk geuk egin ditugu, mundu osoan zeharreko ikerlariak ere egin dituzte, eta existitzen diren, mahai gainean duen soluzioa dira. Hor garrantzitsua da, ez? Adibidez hor, Gatikatik Frantziara montatzen dabiltzan konexio berri hori, garrantzitsua da interkonexioak egitea, baina garrantzitsua da nola egiten ditugun. Precisamente Gatikako konexio hori elektronika bitarteko konexio bat, hau da, ez da kable bat bota eta kitxo, ez? Orduan, bihurgailu horrekin ezer egingo ez pagenu, esan digun nolabait inertzia horiek desakoplatuta egongo lirateke. Europan eta penintsularen artean. Orduan, bihurgailu horiek kontrolatu beharra dauzkagu, modu aurreratu baten, guk gure ikerkuntza taldean badiar dugu olako kontrolaketa proposatzen, precisamente inertzia erantzun hori eta erreserba primario horren erantzuna inherentemente bihurgailuak egin deixen. Eta kasu batzutan ikertzen dugu baita, bihurgailua lehen esan dugu komodin moduko badala, eskaintzen duzku flexibilitate handi bat, zerbitzu asko integratzeko. Mota ezberdinetakoak, batzuk energetikoak, biltegiratze sistemen energia hori aprobetxatzeko eta generazioaren nolabait oreka hori egiteko egunean zehar, edo inkluso hainbat egunetan zehar, eta beste zerbitzu batzuk askoz askarra badianak, maiztasunaren erantzun horiek hobetzeko, ostilazio horiek nolabait mitigatzeko, edo Jurenek aipatu dabena, makina sinkronoen erantzuna emulatzeko. Hau da, bihurgailu batek erantzun aldau, makina sinkrono baten ez berdin, exactamente igual, baina bai oso antzerako. Eta gero, beste puntu bat garrantzitsua dena erronka hontan da estabilitate kontuen ikuspuntutik behintzat, estabilitate analiziak orain arte egin diena behintzat makina sinkrona handiekin generazioa izaten zanean lehen behintzat sistemaren dinamikak oso geldoak ziren. Eta orduan analizi elektromekanikoa ziren hor, dinamika txikiko estabilitate analiziak erabiltzen ziren eta potentzia elektronika gailuak gero eta gehiago sarera konektatuta egotiak, berriztagarri gero eta gehiago, beste dispositibo horiek aumentatu ditugunak, statcomak, faxak eta gero eta gehiago dauzkagu, dinamika gero eta askarroak dauzkate. Ez du aipatu autoelektrikoan ere bai, ez da hori aldaketa oso nabarmena izango da. Elektrikoen konexioa potentzia elektronika bitartez egingo da, eta orduan estabilitate ikuspuntu honetatik be analiziak, orain arte egin dien analiziak, ez die hain egokiak, ez dituzte dinamika guzti hauek kontutan ukitzen, eta orduan gure ikerketa lerroan be, lan deixente egin dauzkagu analizi bihurgailu elektronikoa bidezko dispositibo guzti hauek kontutan ukitzen dituzten analiziak egitera, estabilitate kontuak eta aztertzeko bintzat. Ez hori dinamikak nahaztu egiten die gainera, dinamika motela hauak askarra hauekin, bihurgailuek egiten dituen beste kontrol mota ezberdin, bazkenian euren barruko begizta guzti horrek akoplatu nolabait egiten diela, horrek interaktuatzen dago bai sare elektrikoekin, bai beste generadore tradizional batzuekin be bai. Orduan, puzzle hori nolabait sortu eta aztertzia, gero ez da komplexua bada. Bai, komplexua da, bueno, igual entzulego orokorrari pixkat labur biltzeagatik, ez da. Guk esaten dudanean esan nahi dut, hontan dihardugunok, ezagutzen ditugun, kasuistikak ezagutzen ditugu, ez da, problematikak ere bai. Eta sistema elektrikoa aldatzen ari den zerbait da, berriztagarri gehiago dauzkagu, autoelektrikoa ere badirudi bagatorrela, eta horrek
eskakizunak ere bai aldatuko ditu, bai? Askoz, bueno, sistema honek eman beharko duen potentzia askoz handiago izango da, tentsio, ostilazioak, bueno, aipatu ditugun ja gauza guztiak, eta hitz egiten dugunean sistema eskarbonizatua eta sistema berriztagarri batez, ez gara ari bakarrik, ikusiko ditugu, edo ez dugu esan nahi, panel fotovoltaiko gehiago ikusiko ditugu teilatuetan, edo mendilerroetan haizerrota gehiago ikusiko ditugunik, bai. Hori ere bai, hor egongo da, baina, bueno, sareari lagundu behar diogu eta sarea babestu behar dugu eta baliabideak eman behar dizkiogu, bueno, gertatu zana, gertatu ez dadin eta holakoak etorrez daitezen, ez. Eta hori pixka transizio energetikoaren bai, argi dago, erronka, ezta? transizio energetiko honetan, erronka oso handia dela, ez, teknologikoki batez be, ez, eta, gizarteak ea zelan jasotzen dauen, zelan ulertzen dauen. Orduan, espero dugu, bai. Hor bukatzeko ja itzalaldiari buruz ja konklusio bat emateko, konklusiorik ez daukagula garbi dago. Hor milaka aldagai daude, milaka datu, aztertu beharrekoak, arrazoi bakarra ez da izango segurazki, hor hainbat arrazoi, kate bat izango hor faiatu dauenak. Hor, espertuak ari dira hori aztertzen, seguru nau konklusio batera iritsiko direla eta publikatuko direla konklusio guzti horiek. Komentatu dugun guztiakin erlazio eukiko hau, zeu zerrekin seguru baietz. Eta bai ziurtatzen dutena da, asko hitz egiten da, jente asko dago ziur dagoena, arrazoia bat dela, eta horiek ideia askorik ez daukatela. Pixka, sistema elektrikoak nola funtzionatzen duen dakien jenteak ez dutzu esango arrazoia hau da. Guztiaren pilaketa bat izango da, hainbat arrazoiren konkatenazio bat. Orduan, egunak pasa ala, gero eta gauza gehiago publikatzen dira, zeu zer aklaratzen joango da, eta publikatzen denean, orduan jakingo dugu zer. Pixkanaka puzulean pieza diferenteak baditugu, baina handik ikuspegi orokorra ez. Argi dagona da, eventu honetatik asko ikasiko dagula, segurazki. Eta hori, erronka handia diela etorkizunera begira eta lan asko dagoela egiteko eta ikertzeko eta hortan dihardugula gu bai. Espero dugu itzalaldiari buruzko solasaldi honekin, agian pixkat sare elektrikoan nola funtzionatzen duen ulertzen lagundu izana eta aipatu den bezala, datu gehiago dauzkagunean edo datu definitiboa dauzkagunean jakingo dugula zintzuk izan diren arrazoiak eta bertatik asko ikasiko dugula. Eskerrik asko, itzalaldian buruzko solasaldian egoeragatik. Eta ikuslegoari ere, eskerrik asko bertan gure solasaldia entzuteagatik.